Eman Euskara elkarri da Korrika 18 aukeratu duen leloa. Euskara da, izatez, Euskal Herritarrok elkarrekin bizitzeko aukeratu nahi dugun hizkuntza. Elkarri hitz egiteko hizkuntza. Elkar entzuteko eta ulertzeko. Elkar bizitzaz hainbeste hitz egiten dugun uneotan, ezinbestekoa da elkar bizitza horretarako erabiliko dugun hizkuntzaz ere mintzatzea. Eta Korrika 18 hori prozesu hori euskaraz ere eta batez ere egin behar dela aldarrikatu nahi du. Holakorik ezean, berriro ere euskal gizartearen zati handi eta garrantzitsu bat, euskaldunana eta euskalakariona, alboratuko genuke. Elkar entzutea eta ulertzea izanik helburua, elkar bizitzarako erabili beharreko hizkuntza euskara da gure ikuspuntutik. Horregaitik da garrantzitsua, dakienak ikasi nahi duenari irakastea. Ulertzen duenak, hitz egiten duenari erabiltzeko aukera ematea. Agintariek herritar orori ikasteko bideak erraztea. Azken batean, elkarri ematea euskara bakoitzak duen egoeratik abiatuta. Eta lan horretan denok daukagu gure zeregina eta zerezana. Korrika 18 berriz ere euskara denona dela eta denontzat izan behar dela azpimarratu nahi du. Aurreko korrikak argi erakutsi zuen euskara badela euskal herritarrontzat kohesiorako tresna. Eta aurtengo korrikak honek euskararen balioa azpimarratu nahi du kohesiorako lehengai eta tresnatzat. Hau guztia, inolako bazterketarako asmorik gabe planteatu nahi dugu. Aikako kideok ez dugu honetatik guztitik inor baztertu nahi. Eta horrexegatik aldarrikatzen dugu euskal herritar, euskaldun eta euskalakariok geurea den herrian, geurea den hizkuntzan bizi ahal izatea. Eta euskaraz eraikitzea denona izan behar duen elkar bizitza. Botere publikoei dei egin nahi diegu espreski euskara babesteko eta bultzatzeko neurriak ezar ditzaten. Erreztasunak eman diezaguten herritarroi euskara ikasi eta erabili ahal izateko. Eta ildo berean dei egiten diegu herritarroi. Norbanakoari eta erakunde guztiei ere. Euskara ikasi eta erabil dezaten eta euskararen aldeko testuinguru soziopolitikoa sor dezaten.